Uztailaren lauean ustegabeko ametskaiztoa. 2 hilabete geroago hainitzeko gogoan dute oraino, arrastoak nun nahi ageri dira eta. Bideak etxiak, mehainen zubi hau konpontzeko oraindik, oztopo hainitzi buru egin behar zaio oraindik. Donapaleuko supermerkatu hau etxia da beti, barnean dena konpontzen ari dira. Donibane Garaziko hiltegian atik lanean hasi dira berriz 2 milioi euroko kalteak jasan dituzte. Espantxadu araike asontzak inendiela parteik handiena, biztan dena, haigira bete alde bezala haikin negoziatzen, aste guziez. Hemen 25 langile daude, ez dira sekulan langabezia teknikoan egon. Egun, aizan adira 10 langile abatuaren berriz garbitzen. Nekazaritzan ere, kaltea hainitz. Eta galerak biziki handiak dira ezpeletako piperra ekoizten dutenentzat, denerat hemen Ipar Euskal Herrian 480 nekazarik jasan zituzten kalteak, 5 milioi euroko galtzeak urriaren 8an, hondamendi izendapena onartu behar luke gobernuak laborantza sailarentzat. Horren bidez, asuatiak izaten aleztiren eta gauza guziak, kondian artiak izaten aldira galtze horietan. Uholdean gatik turismoa biziki apaldu da uda honetan.